Elhuyarren egutegi honek zientzia eta teknologiaren munduko emakume erreferente errealak eskaini nahi dizkio euskal gizarteari eta modu berezian haur eta gazteei. Horretarako, garai, disiplina eta jatorri anitzetako 12 emakume aukeratu ditugu. 12 emakume horien artean jatorri askotarikoak dauzkagu, bai euskaldunak, bai nazioartekoak. Euskal Herrikoen artean, Lourdes San Samaiz, zientzia materialen edizio arduraduna, Uxue Lazkano Dobao, biologo konputazionala, Dorotea Barnes González, kimikaria, edota Maria Jesus Esteban Galartza, matematikaria dauzkagu. Bera izan zen, matematika euskeraz landu zuen lehen zientzialarietako bat. Jatorria Europan duten zientzialarien artean daude Harriet Martino, ekonomialari eta soziologoa, eta Jean Baret, botanikaria. Bera izan zen 1777 urtean, gizon mozorrotu eta munduari buelta eman zion lehen emakumea. Nazioarteko ikertzaileen artean daude Halet Campbell, arkeologo eta eskrimalaria, Margaret Crane, publizista eta asmatzailea, eta Patricia Rodríguez Brennan, biologo evolutiboa. Berak, ornodunen genitalen morfologia aztertzen du. Eta horretaz gain, ondokoak ere agertzen dira egutegian. Nawal El Sadawi, Egiptoko mediku, idazle eta aktivista, Amena Kariñam, astronomoa eta aktivista, eta Suzuko Ainhoa Tamura, hizkuntzalaria. Bera izan zen Japongo lehen euskera irakaslea eta bertan euskal ikasketetarako oinarri sendoa ezarri zuena. Egutegi honen orrialde bakoitzean, emakume hauen bizitzen eta ekarpenen inguruko informazioa topatuko duzue.